Zerbitzu publikoan lan egiten duten langileek erosteko almena galtzen duten bitartean, eta enplegu publikoa suntzitzen den bitartean, urkuiluren gobernuak, Madrilko gobernuak agindutako murrizketak, zintzo aplikatzen dituela salatu duela sindikatuak. Madrileek erabakitakoa hemen imposatzearena, ela sindikatuaren zat, azalpen garbia du. Ha, borondate politiko kontua da, hau eta... Osta... E, legeak agintzen duen edo ez duen agintzen. Hau, borondate politikoa da. Autogobernuari uko, uko egiten dit, eta okerrena da, uko egiten dietela, Madrieti datozen neurriak ondo datozkilako. Bada, pozik daudelako Madridetik inposatzen dizkieten neurriekin. Ela emandako datuen arabera Eusko Jaurlaritza kartutako azken erabakien ondorioz, zerbitzu publikoan lan egiten duten langileek bataz beste, bos mila eta eroste almena kaldu duten, eta osakidetzan, milaka zenbatu daitezke, suntzitu diren enpleguak. Datorren hilaren hogeita iruan, mai orokorradu sindikatuak, eta gaur aurratu duenez, elak sei eskaera argi jarriko ditu mahai gainean. Lena hogeita mabos torduko lanaldia betetzea, bigarrena orain arte galdutako eros almena berreskuratzea, irugarrena galdutako lan baldintzak berreskuratzea, laugarrena euskal esparru propioan erabakitzeko aukera izatea, bosgarrena eusko jaurlaritzak itzarmenen ultraktibitatea betetzea, eta askena euskera administrazio publikoan indartzea. Hauek bete ezean, elak, egoera aldatzeko borrokan jarraituko duela bai du. Gukarri dauke, haukagu, proposamen hauek, ez badituzte onartzen honartzen, eta eusko jaularitzak jarraitzen malin badu, orain arteko bidean, murrizketa politikak egiten, aurrean egongo garela, mobilizatzen, orain arte bezala, bezala kalean egongo garela,